Kaixo lagunak, ongietorriak Gipuzkoa Solidarioko bideo tutorialetara. Gaurkoan YouTubeko azpitituluak nola jartzen diren ikasiko dugu. YouTubeko kanalean azpitituluak aktibatzeko egin behar duguna da ikonotxo honetan zanpatu. Eta zanpatzen dugunean ikusten dezuten bezalaz azpitituluak aktibatu egiten dira. Azpititulu hauek guk nahi dugun hizkuntzan jartzeko, beste bigarren ikonotxo honetan zanpatu behar dugu, aukeratu behar ditugu azpitituloak, eta gero hizkuntza aukeratu, bai? Hemen aukeratuko genuke, eta kasu honetan guk euskeraz jarri nahi dugula, jartzen dugu euskeraz. Eta horrela, behin hemen ikusten dezuten bezala, azpitituloak euskeraz agertuko lirateke. Ikusi dezute oso erresa dela azpitituloak aktibatzea, edozer zalantza sortuko balitz, deitu dezakezue lasai, Gipuzkoa Solidarioko gure telefonoa, 9435 19 16. Gero arte.